Ezaudezu inor beran herriz ez dako nagustaten. Nik ez, baina ezautuko neban erruki xokiko netzake. Egune baten beste herri baten biziko nintzen, izugarrizko irremine sentituko neban. Osoi botako neuke faltan. Ezin esku izango zen leko bakarra aukeratzi. Nik bai. Bueno, nik ukaini aukeratuko neban, ze ondarruko jasetan, egoten di bi lehiaketak ukainine, bat nauzixana eta besti txikixana. Eta oso giro politxo goten da, eta gero goten di Ainhoa Etxebarria eta Nerea Garzia aurkezten lehiaketi, eta eurak oso giro politxo sortzen dabe, euskeraz berbetanetan. Bueno, anitzako gune oso berezi bat nau nire, batez jasetan, ze ameneaten dan giru oso berezi xera anitzako. Txosnan emoten daben zerbizizuk euskera gexati oso ondora, eta gero, zezanik ez musikiatxik, euskeraz dana, eta danotakia hau kanta baten bat. Eta beste herri batean jongo anitzake, asko botako nean falta ameneaten dan ambienti eta euskera uni. Nik izan hau botako nean faltan. Hemen udan pala partidutan egoten dan giro euskaldune benetan faltotate gure. Herriko pioa jente etorten da pala partidu ikustea, gaztetan hausi eta faltan botateko gauza bata. Eta zuk, zure herriko zeleko aukeratuko zenuke?